Kabitik plazara. Arratsalde honen zule, gaurkoan ere asteartero bezala gurekin batera dugu Euskal Herria Sozialista taldeko kide Ibon Artola. Arratsalde hon, Ibon. Arratsalde hon. Zer moduz, ondo? Ondo bai. Bueno, ikasturteko azkeneko saio egingo dugu gaurkoan, abuztuan atxeden hartuko dugulako, eta gero iraila mueltatuko gara berriro, baino badago zer esana ez da, oporren aurretik. Bai, ez urtea edo kursoa, nahiko beroa da babukatzen, ez? Ikusten aigea aurreko aste nola, Pepen gobernun erason kontra bainbat mobilizazio ontziala, ez? Euskal Herria Bilduk dituta larunbaten manifestazioa izan zen Bilbon, asten zehar leku ezberdinetan ELA, LABek eta beste eragilek ditutako mobilizazioak eontzian, ostegunen bertan Pepen neurrik kongresun onartzen zian eunen estatu osoan zehar manifestazio masibok izan zian, oso garrantzitsuk izan zian, ez? Komisionesek eta UGTek deitutako mobilizazioiek, adibidez Madriden ia 1 milioi bat persona mobilizatu zian, eta estatuaz aparte Galiztin da Katalunian oso manifestazio indartsuk egon zian, ez? Barcelonan adibidez 500.000 pertsona, eta destakatzekoa da, estatu mailako mobilizazioetan kontsigna garrantzitsuenetako izan ziala greba orokorran aldekok, ez? Eta horrekin batea PP eta bankeron kontrakok. Eta gehore egun hortaz aparte, ikusi zian mobilizazio espontaneo ia 100, ez? Eta horrek ikusteu beste behin langileen borrokako borondatea zenbat ainoko dan, ez? Eta hemen Euskal Herrian esan barra dago, gehiengo sindikalak deituta irailaren 26an egingo dela greba orokorra, ez da, Ibon? Bai, guk uste dugu pauso garrantzitsua eman dela, Euskal Herrin, ez? Esan ezun bezala gehiengo sindikalak deitutako greba orokor horrekin, izango dara irailean 26an, eta dudik gabe horrek komisionenseko eta UGTeko agintarik presionatuko ditu, ez? Beharrezkoa da, guk uste dugu komisionenseko eta UGTeko zuzendaritzei greba orokorra hau babestea eskatzea, ez? Akaslarria litzake beraien partetikan, ez, komisioneseko eta UGTeko arduradunan partetikan, greba orokor horrei babesa ez ematea eta ez deitzea egun hortan, ez? Eta uste dugu baita ere beharrezkoa dela, ELA eta LABeko arduradunek dei publiko bat itea komisioneseko eta UGTeko agintariri greba orokor hortan parte hartzeko, ez? Guk uste dugu esperientzika ekutsi dula, mobilizazio masibo eta eraginkorrenak ekintza sindikalan batasunakin lortzen diala, ez? Azkeneko urtetan greba orokor indartsuna, martxoan 28ko greba orokorra izan zen, eta dudik gabe arrazoi nagusia izan zen, ELAk, LABek, komisionesok eta UGTek egun berrinen deitu zutela greba orokorra. Ez uste dugu hori da labidea, ekintza sindikalan batasuna, azken finen hori dalako langile klasean mobilizazio masibonak balortzeko, ez. Aipatu dituzu Komisiones Obreras eta UGT, bi sindikatu horiek erreformaren inguruko erreferenduma eskatu dute, ez da, azkeneko aste hauetan, ez dakit horren inguruan zer esan dute ezakegun? Bai, esan dezuna, beraien lema nagusi hoi bihurtu, ez, erreferendum baten beharra, Pepen gobernuan politikai buruz, ez. Gu galdetuko genieke, aurreko asten, estatu mailan eondako mobilizazio masibok esaltzian nahiko erreferendum izan ikusteko milioika langile eta gazte daudela Pepen neurrin kontra, ez? Garbitzen barra dago. Erreferenduman truko horrek edo propaganda horrek ez ditu aldatuko Pepen Europako Batasunan, Europako Banku Zentralan eta FMIan erabakik. Hauek jarraituko du osasun eta hezkuntza publikoa txikitzen, langabezia handitu arazten, eta eskubide demokratiko eta sindikalak suntsitzen. Ez ordun, momentu hontan erreferendumaz hitz egiten egotea, milioika pertsona mobilizatzen aidianen, horrek ikusteu Toxo eta Mendezen bankarrota politikoa. Ez erreferenduma ez da erasokatzeko bidea, baizik eta bidea da kaleko mobilizazioa eta langile klasean borrokaz. Orduan Partidu Popularraren estrategia hori garaitzeko, horri aurre egiteko ez dakitze proposamen luzatute dezakegun, Ibon? Abesetan bezala, ez? PP bere neurrik kapitalista Europarren estrategia orokorra garaitzeko modu bakarra da, ez? Beti esaten bezala, ez? Langileen eta gazterian borroka eraginkorra eta masiboa, ez? Agintari sindikal batzun argumentu zarra, ez? Jendea ez da muitzen, handikan zoritxarrez batzu jarraitzeu, baina guk uste dugu, argumentu honek ez daukela kortadai gabe
Kuartadai gabe gehatu dela, ez? Beharrezkoa dana da borroka antolatzea, mobilizazio eta grebak deitzea, eguna jartzea, ez? Data jartzea, politika ofentsiboa defenditzea, eta bide hortan, pauso garrantzitsu izan da, irailean 26ko greba orokorra. Jarri da eguna, ez? Borroka egun garrantzitsu bateako, eta konbentzituta gaude, jarraipen handia izango dula. Eta dudik gabe handigoa, UGT eta komisionesek babesten badue. Baino, borroka ezin da gehatu irailean 26ko greba orokorren, ez? Aurreko greba orokorren gertatuan bezala, ez? Modu aislatu baten gatzezian, ez? Greba orokorrak izan ditu bat baino gehiago, baino ez du jarraipenik izan. Ja martxoan 29ko greba orokorrare nahiko urruti gehatu zaigu, ez? Guk uste duguna da, irailean 26ko greba orokorra izan behar dula, borroka egutegi zagalago baten hasiera, ez? Behar du borroka egutegi bat, denboran luzatuko dana, eta mobilizazio eta greba orokor gehiago bilduko ituna. Ez modu hortan makarrikan, erakutsiko jo kapitalistai pres gaudela bukaraino aldatzeko, eta modu hortan izango posible gure ustez, erasokatzea, botatzea, ez? Joan da, astean, gehiengo sindikalak irailaren 26ko greba orokorra deitu zuenetik, ja martxan da, ezta, prozesu nolabait izateko, eta orain pentsatzen greba hori arrakastatxo izan da den, lanean jarri beharra dagoela, ezta? Bai, gu uste dugu momentu honetan helburua izan behar dela, irailean 26ko greba orokorroi aldan eta arrakastatxuna izatea, eta greba orokorre horren antolaketa erabili behar da, langileen eta gazten kontzientzia eta antolakuntza maila handitzeko, ez? Guk uste du beharrezkoa dela batzarrak antolatzea fabrika guztitan, modu hortan langileek aukera izateko beren iritzia emateko, eta horretik behar dira benetako batzarrak, ez? Ez dira izan behar batzarra gazki badeitutako bilerak edo erabaki almenik gabekok, ez? Oitan azken finen langileek ez dira komodo sentitzen, ez? Kaso askotan gertatzen bezala. Eta ez dira behar batzarrak, nun itzengo duen batipat, borrokan konfiantza ez duen agintari sindikalak, ez? Kasu askotan da gertatzean bezala, ez? Behar dira benetako batzarrak, ez? Langileek aukera izateko beraien iritzia emateko eta barrez. Eta batzarrekin batea guzteu beharrezkoa dela komiteek sortzea, ez? Fabrikatan greba orokorra bultzatzeko eta antolatzeko, ez? Eta komite horiek ez blokean behar gure ustez osatuta delegatu sindikalakin bakarrikan, ez? Gure ustez lekuen behar zaie paper aktibo bat jokatzeko prest dauden langilei, ez? Azken finen eszeptizismoi gabeko baize freskoa duen langile iriki behar zaie batea, eta guk uste dugu hori dela bidea azken finen greba orokor arrakastatxu bat antolatzeko, ez. Eta, Euskal Herria Sozialista ere irailean hasieratikan hasiko da greba orokorren aldeko kanpaina antolatzen, ez, eta jungo gea, gure propaganda egiten eta gure mezua zabaltzen eta greba orokor horrei babesa ematen, eta batipat eskatzen, lehen esan duten bezala, beharrezkoa dela, greba orokorrai jarraipena ematea, eta temporan luzatuko dan borroka egutegi bat antolatzeaz. Ederki, esan da geratzen da orduan, irailaren 26an izango da greba orokorra, eta beti esaten dugun bezala, ordurako ere irrati hau, Txolarre irrati ere, tresna bat izaliteke borrokarako, eta herritarrek ere, langilek ere erabili dezaketena, euren modura edo nahi duten bezala bintzat baita ere, greba hori bultzatzeko. Beraz, hitz egingo dugu, ezta? Orain etenaldi hori egingo dugu, abuztuan, baino irailetik aurrera lanean jarriko gara horretan ere. Bai ez, eta esan ez bezala, Txolarre irratia bezalako baliabidek oso garrantzitsu dira, kasu honetan bezala, greba orokor bat antolatzeko, eta Euskal Herria Sozialistatik amentzat etorriko gea, astero, eta babestuko dugu greba hori, ezta? Erka, bien bitartean, udara, ondo pasatzen zola ibon, eta izango gara elkarrekin. Berdin, ondo ibili eta laizter arte. Agur bai.